Erresumen garaietatik ona, odolostu izan nahi duten herria, Euskaldunon lurralde, Nafar gudarien aberria, katek batzen gaituzte, katez gaituzte lotuak, bide bazterrak gorpuz bete zituzten, jauntxo agintari kolonoa, makurtu ginela salduz, engainatu nahi gaituzte, odoladarion lumaz, idatzitako historioa, arrano beltzaren egaldia, jarraituz egin genuen bidean, ereindako borroka hasia, gaurko egunetaraino lora.